Eta ene orduen sortu zen? Claro, ene hauen proiektuen hauen, ene. Proiektu, hori sortzen zen bixe. Claro, ene hauen proiektuen. Osaketa orduko, Claro. Nipeltztaban geru hauko. So, amaia, hori, diba kooperatibe kostausan eki, Ze, orduen jentie hauen, bai, orduko baserritarrak gehien hazien, ja, edadekuek. Eta gure ben, baina zen... Berrexen baserritarrak bi bakarri Luisen denporako, Ibarra Rafael eta Luis. Beste guztizia tailerretara joan ziren. Baserrizetatik. Eta, bueno... Gero barrero berreskuratu gazti hauek, baina kuriosu. Diba sortuko zen, proiektu nengo zen, 10 urte, baina gehiago. Proiektuen, osea, baina ez zen izten. Hene, ja sortu zen, eldezinuek eta gero. Eta ni nagoen, orduen, zerien, ni nagoen bontxarte gehonaz. Mendiko Roiluen. Mendiko Roiluen eta Maria Ikandio Gaztelu fundazioen. Ai, Abornikanoko proiektu. Ai, ama, bai, orduen ja Israel, eguen... a tope. A tope, bai, kibutzek, ez dakiz... Bai, hori da beste historia bat Euskal Herriko. Hori da beste historia... Nagoen fundazio horretan, da fundazio horren fundazio horren bokalan etzenei, horren bidez atarazan nene. Horren laguntzaz. Ze, a ver, apoiuek, kooperatibi egiteko atzenien, bata batek ipinioan dirua. Jatamari. Eta, bakizu, leheniko kreditu 5 milioi eskatu dut zen, kooperatibi egiteko, nire izenien. Abalak atzien, ezta? Bestiek abalaute, baina nire izenien eskatu zen. Eta, holan. Bai, sasoi hartan, Israeleko kibutzen esperientzia miresten genuen. Ez que miresten genuen, hori, kibutzen esperientzia gaitik, hebreeran errekuperazketa gaitik, eta hori, eta gugen den hori, hizkuntza ez dakiz zer, eta orduen hori, semejantza horrek, ikusten gendu ez. Kepan baita egun, kibutzen gora bera horretan, kepan baita egun, eta fundazioek ipini bat dirue, Abornikano erosigoan fundazioek, oinbe fundazioek... Esperientzia kooperatiboa zen, kibutz bat egiteko, azken. Hori izan idea.